Kaixo, gaurko platera oso xinplea da. Gaurko naiz azokara eta ikusi ditut zantzuri izugarriak, oso lodiak. Orduan pentsatuet zantzuriak egitea baino labean. Eta hori da ego. Botako dugu gatz pixkat. Txuri pixka baita, hor. Eta abexit pixkat ere. Eta ingo duguna da zantzuriak hemen jarri. Ikusi, dia zantzuri lodiak. Hori labean hileko oso nadiak. Estuak badira, ez dira oso ondo geratzen. Behortzen dira gehiegi. Horaxe, orduan. Hemen berriz. Gatza. Txuria. Hoxe. Eta perrexila. Eta azkenik nola ez oliba de sinestra olioa. Bueno, eta nahi, zapatuko dugu. Eta itxiko dugu. Eta ditzen da papillot. Hoxe egingo dugu. Itxiko dugu alde batetikan. Bestetikan ere. Holaxe. Eta azkenik bazterrak. Eta hau, labean sartuko dugu. Gutxienez ordu erdi bat. Ordu erdi bat pasa da eta orduan ikusiko dugu nola etu diren zantzuriak. Oso txurana dute, akitxo goina den, oso biguina dute. Orduan hemen daukagu gatz maldon pixkat eta gero kanoniko batzuekin lagunduko dugu.